Gudazkagu proiektu desberdinak, ez? Eta haietako bat, ba, justu da, ba, gaur hemen hasten deguna, ez? Dala, pixka bat, ba, Ibarrako Pipararen zikloa izena duna. Gaur hasten da, ba, DBH-ko hirugarren zikloko ikasleak etortzen dira. Erakusten diegu pixka bat, ba, landaketa prozesua zein dan, kontatzen diegu Pipararen historia, Ibarran zergatik dagoen, bueno, pixka bat, ba, be, jakin dezaten ba, Pipararen undin orakoa, eta gero gehien ba, bueno, ba, ze lan dauzkean, ez? Gero urtero bezala, ba, eiten deguna da, irailean, ja, DBH lauen daudenen etortzen dira ba, behai landatutako piparra biltzera, eta orduan esplikatzen diegu, ba, bueno, ba, kontsumitzeko era desberdinak nola dauden, eta bueno, ba, nola ospinetan nola sartzen den, eta pixkat ba, hori esplikatzen diegu. Eta bueno, guretzako helburu nagusia azkenen da, ba, bertako ikasleak ba, ja, Ibarrako piparra ba, txikitatik ja, ba, parneratzea. Ez? Ibarrako piparrak daukan garrantzia eta ibartarrontzat ba, produktu desberdinak nola egiten ditugun eta hori ere ba, bizka esplikatzen diegu, ez? Eta bueno, orain arte egin dian ba, bai saltxitxak, basurde buruak, burgesa, denetik egin ditugunak, ez? Eta aurten daukagu ba, zerbait oso bereziena da dela txistorra berdea, ez? Jose Mari Barrilak, ba, berara arategian, ba, egin du ba, txistorra, ez? Txistorra, beti guk ezagutu duguna, ba, da txistorra gorria, ez? Eta orduan, bueno, piparra hutsarekin ematen zaio kolorea eta zaporea. Orduan, ba, bueno, guna egin pixkatu edena ba, puskatu, eta horregatik, ba, bueno, ba, lortu dugu txistorra berdea hau egitea, ba, alde batetik, ba, zaporea Ibarreko piparrarekin emanez, eta kolorea ba, bueno, era natural batean, ba, klorofilarekin, ba, algaetatik ateratzen da klorofilarekin eta hori ba, kolore hori emanez. Pixka bat, ba, hori, desberdintzea arren eta Ibarreko piparrari ba, bultzada pixka bat eman nahian ebai. Gurak entaiaren egiten dugu lana, eta asmoa zen, ba, bueno, Ibarran nola egiten dugu lana, ba, Ibarreko goiturak ere bai ezautzea, eta bueno, hauek ere bai bertakoak dira, tolosakoak dira, baino ba, gauza hauek ez dituzte ezautzen. Eta bueno, nik ere bai nola daukat lagun bat hemen, eta bueno, aprobetsatzen ba honea etorria. Eta ereko lau pertsonakin eta bueno, eta hoize, eta oso ondo egon gea, dena ikusi deu, historia kontatu digute eta gero guain landatu egin dugu eta guain, ez? Mokadutxo bat jango dugu, ez? Bai, bai. Ea, Arantxa? Bai, mokadutxo. Zerat dira, ba, bueno, ba, jende ja, guk ja tailerrean ja, ezin dugu ja, 8 ordu egon ja, guretzako ja azkenean ja, luzegi izaten dira, eta egiten duguna, ba, bueno, egin duguna da programa berri bat ja gureak hasi dela, eta aurten ja hasi da Tolosako tailerrean, eta programa dizena du bidean, eta egiten duguna da erdia tailerren eten geha gauztako lasailase poliki egiten, eta laguntzen beste gureak lehenoko bueno, tailerreko lagunei laguntzen eta tarea txikik egiten eta gero beste gauzak egiten ditugu ba bueno habilidade psikosozialeak eta gero ba bueno ere bai bueno beintzat hoy ez galtzeko daukaguna ez galtzeko eta gero ere bai ba bueno inguruko gauzak ere bai ezautzea eta bueno eta hori iruditu zaigu oso ondo daola eta bueno hemen bertan gaude eta eso.